urtarrilak 15 Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduk manifestazioik antolatutxu Bilbon, Donostin, Gasteizen, Iruñan, Eibarren, Ondarrun, Tafaian, Altsasun eta Lizarran. 2018an hasitako mobilizazioik jendetzun laugarren urteurrena ospatzeko. Honek laburtiotan, lortu dugu pentsinoin birbalorizazio indizi, 0,25, eta iraunkortasun faktori bertan beralagati. Eta gizarte segurantzin sistema publiku guztiz bideragarrixe dela, erakne gaur, ezin jau ospatu, estatuko gobernu osatzen daben alderdixan berbi beteko danik. Ez lan arlun, ez da pentsinoin arlun bez. Guztiz kontraku. Kongresun berresteko dan lan erreformik, ez totxuz PPn erreformak injargabetzen. Erreforma horren alderdirik atzerakoienak injarri jarraitzen dabe.